Lekun garai gazta ikusgarria, zoragarria, eta nola, salvajea? Salvajea. Bizkaitarra esaten dute. Gazta horrekin, eta, zueko jartzunen zaudetez, omenaldi bat eginez Hilario Arbelaitza hundiarei, bere errezeta baten variante bat ingo dugu. Ingo dituguna da, gazta kruspetak irasagarrez beteak. Kruspetak, ero buñueloak, jendiak ulertzeko, eta ingo duguna, kruspetak ingen dituen noin dela, ez da? Batzuk ingen dituen hemen. Eta izango da, batzuta, orduan aipatu nuen, egin aldira, esnearekin bakarrik, esnia eta ura, ero ura. Eta goingoan ingo dugu, esnia eta ura naztuko ditugu, gurina, benetako gurina jarriko dugu, edo zen gurin ez du biliko, honek usai eta honek daukena. Bertakua, bai. Hau da, ikusarre, zu ben zautzen zu, betikoa, gurina, ez horti saltzen den. Ura, 250 bakoitzetik, eta gurina bertara. Hau, honek irekiten duenean, hor, irina daukat, ja egin dudana, koladoretik eta pasau, iragazin dudana, eta hori golpian botako diogu. Hemen zutan muituko dugu eta ikusiko paletetatik askatzen hasten danean, ingo duguna da, atera, kanpora, itxoin pixkat epeldu arte, eta ero arrautzak egituko dizkigu, eta gazta, 120 gramo behar ditugu gutxi ora. Eta irasagarrekin, ez dakite, birrindu inbardu, gero mangan kontua da, hori, tenedorakin ero sarrezkakin ero... Dena, erdiakin ikusten nahikoa izango dula. Erdila eta ingo duguna da, hori, moztu birrindu sarrezkakin ero saiatu, eta ero hemen betet, eta honekin beteko dugu, a ber nola katzen da. Ni sarrezkat hemen utziko izut, koiara baita,